Neolitoan uzta jasotzera ginenetik, gurekin batera mugitu dira saguak zein arratoiak. Euren gainean bizi ziren arkakusoek inoizko epidemiarik larriena eragin zutela uste dugu, eta laborategietan etengabe erabiltzen ditugu ikerketarako. Sagua da hoberen ezagutzen dugun animalietako bat, eta giza genoma proiektuarekin batera ikertu genuen laborategiko saguaren genoma. Hor aurkitu genuen gizaki zein sagu gene kopuru berdintxoa dugula, eta horrek hainbat arazo sortu zizkigun. Kaixo, Galder naiz, hau ikusgelako gure arbasoak da, eta gaur ikasiko dugu geneak ez direla uste genuen bezalakoak. Gu guztion 12 milioigarren amona eta sagu zein untxiena animalia berbera zen. Noski, euren aldetik belaunaldi askoz gehiago igaro dira. Askoz azkarrago ugaltzen baitira. Gaur gure bidaian gehituko dugun taldea ugaztunen artean handiena da. Glirez deitzen dugun taldean bi ordena daude. Untxiak eta erbiak batzen dituen lagomorfona eta ugaztun espezien ehuneko 40 inguru biltzen dituen karraskariena. Bertan daude sagu, arratoi, kapibara, kastore, arantzurde, katagorri edo larre txakurrak. Uste dugu, banan-banan kontatuta karraskari gehiago daudela munduan, beste ugaztun guztien batura baino. Karraskari batzuek fama ona dute. Adibidez, urtsintxek. Beste batzuk maskota gisa erabiltzen ditugu. Adibidez, hamsterrak. Eta beste batzuk jaten ditugu. Adibidez, kapibarak. Baina birekin erlazio oso berezia dugu. Arratoiak eta saguak. Biak dira elkarren arteko lehengusu. Lehenengoak ratus generokoak. Bigarrenak mus generokoak. Mus? Ez dago musik. Enbido. Saguak eta arratoiak gurekin bizi izan dira aspalditik. Etxe sagua edo mus musculus Indian jatorria duen espezia da. Baina orain dela 15.000 urte inguru ekialde hurbilera iritsi zen eta han eratu zen neolitoko iraultzak Mediterraneo osoan zehar eraman zuen arte. Euskal Herriran noiz iritsi zen jakitea zaila da, baina baliteke erromatarrek ekartzea. Baina zer egin dute erromatarre guregatik? Eta itsasontzietako polizoi gisa Europarrokin batera bidaiatu zuen Amerika eta Australiaraino. Populazio basati batzuk badira, baina ohikoena etxe, baserri, errota eta oro har garaua gordetzen den lekuetatik gertu aurkitzea da. Bi arratoi espezien kontakizuna antzekoa da. Arratoi beltza edo ratus, Asia hegoaldetik ekialde hurbilera iritsi zen, Mediterraneoko komertzioak hedatu zuen Europatik, erromatarren aurretik, eta ondoren erromatar imperio osoan zehar hedatu zen. Mendebaldeko erromatar imperioa erori zenean, arratoien populazioa ere jaitsi zen, baina egonkor mantendu zen ekialdean, eta Erdi Aroan komertzioa berriro irekitzea beste olatu bat hedatu zen. Hau ere eraman genuen barkuetan Amerikara eta Australiara. Arratoi marroia edo ratus norvegicus beranduago iritsi zen gurera, aro modernoan. Baina hori ere barkuz esportatu genuen munduan zehar. Ziurrenik euskaldunok eraman genituen Kanadara. Adibidez. Harreman bitxia dugu gizakiok, arratoiek eta saguek. Arratoiak eta saguak komentsialistak dira. Hau da, gure bizkar bizi dira. Baina guri ez digu kalte berezirik egiten harreman horrek. Dena den, gure inguruan ematen duten denbora dela eta gaixotasunak transmititzen onak dira. Eta uste dugu, baina ez da guzti ziurra, euren gainean bidaiatu zutela arkakusoek zetaren bidean zehar. Eta arkakuso arratoi gizaki irukiak sortu zuela inoizko pandemiarik handiena. Izurri beltza. Baina gizakiok bestelako harremana sortu dugu eurekin. Saguak zein arratoiak nolabait etxekotu ditugu eta ugaltzeko duten erreztasunagatik, tamaina txikiagatik eta gure immunitate sistemaren antzeko erantzuna dutelako laborategiko animalia bilakatu ditugu. Eta hor denetarik egiten diegu. Geneak aldatu, sagu fluoreszenteak sortu, minbizia duten leinuak ugaldu, iesaren antzeko gaixotasunak eragiten dizkiegu. Botika probatzeko erabiltzen ditugu. Hormonen eragina ikusten dugu eta gene zehatzen aktibazio eta desaktibazioak duen eragina aztertzen dugu eurekin. Giza genoma proiektua 1980ko hamarkadan abiatu zen eta 2003an amaitutzat jo zen. Naiz eta 2022 arte ezen benetan amaitu. Biologiaren eremuan historian egin den elkarlan zientifikorik handiena izan da. Proiektuari esker gizakiok ditugun geneak ezagutzeko aukera dugu eta mapa bat osatu dugu horien kokapenarekin. Aldi berean, saguen eta arratoien genomak ere ikertu genituen eta harrigarria den gauza bat aurkitu genuen. Gure gene mapa luzeagoa bada ere, sagu eta arratoiek baino 2000 gene inguru gutxiago ditu. 20.000 bat gene inguru guztira. Zergaitik harritu behar gaitu horrek? Denbora luzez, pentsatu zelako geneak behin ulertuta, guztia ulertuko genuela. Eta gizakia sagua baino askoz handiagoa, konplexua eta badakizue evoluzionatuagoa baldin bada,
gene gehiago izan barko genituzkela. Geneak mapa zehatz gisa ulertzen ziren. Animalia handiek mapa handiagoa zutela uste zen. Baina ikusi duguna da gene kopuruak ez duela konplexutasunarekin harreman zuzenik. Eta zergaitik ez gaitu harritu behar gizakiek eta saguek gene kopuru antzeko izatea. Gure arbaso komunak ere gene kopuru hori izango zuelako. Eta genak deskribatzeko metafora hobea delako sukaldeko errezetarena. Pentsa, patata, arrautza eta tipularekin prestatu dezakegu patata tortilla bat. Bai, tipularekin mesedez. Edo bi arrautza frijitu eta patata frijitu batzuk tipularrearekin alboan. Osagaiak berberak dira, baina eurekin zer lortzen dugun nabarmen desberdina. Gizakion eta saguen geneek antza izan dezakete, baina nola erabiltzen diren, zenbat denboraz dauden piztuta eta dituzten mutazio txikiek eragin oso handia dute. Bi espezie oso desberdin sortzeran jokoa. Pentsa dezagun pizka bat. Gure begiko, azaleko, garuneko edo gibeleko zelula guztiek informazio genetiko berbera dute, baina ez dute euren artean antza handiegia ere. Zelula bakoitzean zer gene dagoen piztuta, zenbat denboraz eta zer proteina kodetzen dituen horren ondorioz, horrek egite ditu desberdin. Sukaldeko osagai guztiak daude eskuragarri, baina batzuek zopa bat egingo dute, beste batzuek lasaina bat eta horko horiek mazedonia bat. Berdina gertatzen da giza eta sagu genomarekin. Antzeko gauzak egin ditzakete, baina antzekok ez du berdin esan nahi. Saguek, arratoiek eta gizakiek gene antzekoak izateak aukera handiak zabaltzen dizkigu gure gaixotasun askotan geneek duten papera ikertzeko adibidez. Saguengan gene zehatz batzuk itzalita dituzten handuiak sor ditzakegu eta eragina ikertu. Zer genek zeinekin elkarlana egiten duten hobeto jarrai dezakegu. Horregatik milioika sagu erabiltzen ditugu urtero gure laborategietan. Baina eboluzioa ekidin ezina da, badakizue. Orain dela milioika amona gertatu zen bereizketa horren ondoren gauza asko pasa zaizkigu. Gizakioi zein saguei. Adibidez, dieta aldatu dugu. Eta dieta horrekin batera, landareen zein animalien sustantziak kudeatzeko dugun gaitasuna, edo gure esteen barruan bizi diren mikrobioak. Horregatik zailtasun handia daude medikamendu batzuk saguetan probatzeko garaian. Gizakiok eta saguek ez dugu berdin erreakzionatzen sustantzia berdinaren aurrean. Farmako berriak probatzeko pauso garrantzitsua da, lehenago, berme etiko guztiekin eta beharrezkoa denean soilik, animaliengan probak egitea. Eta hor, hankamotz uzten gaituzte. Evoluzioaren erruz eta evoluzioari esker. Hau gure errazoak da eta ikusgaran zaude. Gustatu bazaizu arpidetu eta eman like. Hurren arte.